txikitan ez nun erabaki triatloian aztea, ez? Ni oso txikitati bai igeriketan ibili nintzen, eta bai ba gero ba eskolartekoak egin, no? Bueno, bai korrikatare bueno, guztokoa nuen, bizikleta, bueno, enuen asko ibilita, baina Zarautzen asko ibiltzegea, eta batzutan geho bai eldusiago nintzenean aita ikentzen nion, ez? Bere bizikleta eta gustatzen zitzaidan ba, mendi bizikletakin edo hortikan ibiltzea, ez? Eta bai, ba, onika, nire hasieran ikuste dut, ba, Zarauzko triatloian bueno, ikusten nun bueno, kirolori eta beti ba, bueno, ba, atentzioa deitzezin, ez? Eta, bueno, ba, igeriketa, txirrindularitza, korrika, ba, zian hiru kirolak ba, guztoko nituenak eta bueno, ba, pixkat liluratu eta bitzen nituen. Egia esan hasieran igeriketa ia pixkat utzi nuenean eta ez nuen komentatu triatloian hasi nintzela, ez, bueno, ba, etxean ez pentsa amaia pixkat nazkatuta zen, bueno, gero ere bai, ba, agian leheno triatloia ikuste zen gauza bat, bueno, ba, hori gehiegi da, ez, gehiago nera makagian bai, Iron Manekin da relazionatzen zuen, eta baina, bueno, gero ikusi zuen, ba, zinitzanien, bueno, ba, beste distantzia batzuk ere ba zeudela, eta bueno, azkenean ba, bueno, nik gogoko nuen eta bueno, ba hasiera batean pixkat horrela baldin bazen, ba, gero azkenean beti ba izan dut etxekoen laguntza. Ba, goi mailan egoteko ba, beste erritmo bat eramaten duzu, ba, ezin dutzea hainbeste atera, bidai asko, eta bueno, ba, bai galtzen dituzu ba, gauza batzuk, kakotxen artean ba, bueno, ba, pertsona normalak edo egiten duen ba, asteburutan atera eta horrelako gauzak, baina bueno, beste gauza asko eman dizkit, ez? Eta nik aukeratu dut, eta egia esan ba, bueno, ba, bestera batea, bueno, bizi izan dudet urte hauek, eta bueno, egia esan, ba, ni gustora ba, bizi izan detenakin, bestera batea, baina bueno, oraindik bizitza luzea da, eta gero ere ba, denbora eukiko dut, ba, orain arte ez detena egiteko. Egia esan, ba, ingurukoan ba, bueno, babesa eta laguntza egitzia ba, oso garrantzitsua, ez? Bai, ba, mutilauna, ba, bueno, ere bai, ba, ulertzen dit, ze, bueno, beha ere, bueno, ez profesionala, baina trialeta da, eta izugarri laguntzen dit, ez? Azkenean, egunero hor dago nerekin entrenamentetan laguntzen, eta, bueno, ba, azken urteotan egia esan, ba, bere laguntza eta babesa ba, ezinbestekoa izan da, ez? Eta gero ba, bueno, familia eta ere bai, ba, beti alboan dazkazula eta bueno, alde hortatikan ere ba, behin ez die presionatu ez txiki-txikitatikan kirol munduan nabil, baina behin eta nik uste hori garrantzitsua dela, ez? Beti behar dezunean laguntza hori eduki. Orokorrian bueno, azteko, ba, egun osoa egia esan gehiena triatloiai bideratuta izaten da, ez? Azkenean hiru disziplina azkau eta ia egunero ba, hiru entrenamendu zaio ezberdin egin behar izaten ditut, ez? Eta batzutan gero ba, gimnazioa, ba, igual laugarren bat, ez? Eta hori guztia gehi, bueno, ba, entrenamendu zaioak, gero beroketa, bi zaien arteko ba pixkat atxedena eta bazkaldu eta afaldu eta lo ba azkenean eguna joeten da, ez? Bueno,
iban, bueno, urte asko dijoa eta bak ire bai baz esaten duen, ez? Eta nik bai arrazoia handia daka, ez? Garrantzia emateiot bai bideari, ez? Eta azkenian egia esan ba horrelako kirol batean hainbeste ordu entrenatu behar dituguna eta sartu behar ditugunak momentuan nik ustet ba pozik egin behar duzu eta gustatu egin behar zaizu eta hori baloratu behar duzu, ez? Azkenian ba egunero gehi ordu gehienak ba entrenatzen eta horrela bizitzen gaude, ez? Orduan emaitza baino gehiago ba garrantzitsua da ba egunerokotasun hortan ba gogoa jartzea eta egiten duzuna ba gustora egitea, bestela ba hainbeste urte ere ba ezin da ba bizimodua duraman. Izan zen dana berria, ez? Orduan fiskat azkenengo unean zailkatu nintzen, nahiko berria nintzen, bueno, ba mundu honetan, bueno, urte batzu ni joan, baina bueno, ba federazioak niregatikan apostu bezala intzun eta zizean ba bueno, nigan konfidantza jarri eta munduko kopeta eramaten, eta bueno, nahiko txukun jardunu da azkenean ba pixkat, ba ni izan hirugarren plaza hori, ez? Ba pixkat azken momentuan lortu nuna eta hua izan zen ba egia zen ba dana berria, ez? Eta ni ba Atenasen han egotea bakarrikan niretzako ba sari handi bat izan zen, ez? Garai hartan ba nik genuen pentsatzen hasiera batean ba bueno, olimpia batzuta iritsiko nitzala. Eta bueno, gutxiago ba lauta, ez? Baina bueno, oraindik han hemen jarraitzen dut eta bueno, lehenengoa pixka bat bai berezia izan zen lehenengoa izategatik. Pekinen ja ba gehion izan trialeta osatuago, ez? Eta nik uste dut ba oso forma honean iritsi nintzen, baina bueno, zoritxarrez bi egun lehenu ba gaxo jarri eta dana fiskat aldrebestu zitzaidan, ez? Zalantza egin nun irteteare egiko nun eta gero lehiak eta bertan ere ba erorketa izan nun da fiskat bat ba alde txar hori ezagutu nun, ez? Eta Londresako agian ba ja urte oso neraman munduko txapelketan ba postu oso onak lortzen eta bueno, bai junitzen espektatiba gehiagokin eta bueno, emaitza ba polita lortu izan nuen diploma olimpikoa horrekin. Bueno, urte asko dira, ez? Eta orduan lehiaketa asko bueno, bat agian ba Londreseko olimpiadetan ba bueno, izugarri disfrutatu nuen, ez? Lasterketa bueno, politatera izan izugarrizko girua zeon eta lehiaketa egunean hor ba azken bi itzuliak arte aurreko taldean ba jutia, ba asko imagen horiek dazkat, ez? Eta gero lagunekin ba ospakizuna ba hondia izan zen, ez? Ba oroitzapen oso on badakat eta gero bueno, ba ere bai Zarauzko triatloian agian lehenengo aldiz irabazi nuenean ere, ba bueno, imagen eta oroitzapen ba oso ona dazkat, ez? Baina bueno, beste asko azkate bai, bueno, ba lagunekin entrenatzen ere, ba bueno, entrenamentuak ere entrenamentutan bizitzen dezuna ere, ba batzutan hor gelditzen da eta oroitzapen onak izaten dira, ba konzentrazio ezberdinak eta entrenamentu ezberdinetan ba bizi izandako ba batzutan penuriak eta beste batzutan ba pozak, ez? Bueno, orain ja ba Riorako hontan, bueno, azken urteetan ba lesioa horrekin ba pixkat kostatu zaitez, baina azkenengo lehiaketa hauetan eta ondo entrenatu ahal izan detenetan oraindik ikuste dut ba bueno, emaitza politak ba lortzia dazkatela eta egia esan ba gogotsu eta indarrekin aurkitzen naiz ba zerbait polita egiteko, ez? Ba behintzat bueno, forma ondo nahi iritsi eta bueno, egun bateko lasterketa batean
gauza asko daude gertatzea eta ikusiko du zer gertatzen da, baina bueno, izan berda ere bai, ba pixkat agian realista, ez? Eta ba gaur egun munduko serietan azkenean olimpiadetan betiko jendearekin lehiatuko naiz. Lehiaketa asko egin ditugu eta bueno, ba batzu daude gaur egun adibidez estatu batu erra ba guen Jorgensen ba beste ba maila batean dago, ez, korrika izugarria egiten eta bere atzetik daude ere bai ba 3-4 neska ba oraingoz bueno da daudela beste korrika bat egiten, ez? Eta gero atzetik gaude ba bueno beste mordoska bat, beste asko ba hor ere ba lehiaketa politak egiten. Eta egia esan, ba, bueno, egun batean eta gehiago ba, joko olimpikotan edo zer gerta daiteke, baina bueno, azkenean hiru domina bakarri dazkau gure kirolean, ez da agian ba, beste kirol batzutan agian ba, daude ba, pixuan arabera edo proba ezberdinak hemen danak hiru bueno, hiru dominagatikan lehiatze gera eta oso zaila da, ez? Baina bueno, ikusiko da eguna pasata. Bueno, pentsatzen da baietz, ez? Ja, bueno, adin badakat eta egia esan ba ja gogorra da, ez? Lau urte dira. Mundu guztia ja ba ematen du azkenengo bi hilabetetan bakarrikan zailkatzen gehala, baina ba olimpiada bukatu urte bat ez da rankina olimpikoan ez dago, baina ja hurren urtean azten geha, eta azkenean hiru urte hiru denboraldi izaten dira burrukan eta gero ba claro azkenengo momentu arte eta ba jendea pentsatzen du azkenengo momentuko gauza dela, ez? Baina bueno, lan azken berda. Bueno, oraindikan ez dakit zeingo eten bihar, baina bueno, ba beste lau urte oraingoz ez dut ikusten, oraingoz abuztuan behin ez pentsatzen, baina bueno, triatloi olimpiadaz gain ba beti daude mundialak, beste triatloi batzuk eta bueno, pixkanaka ikusiko dugu zein egingo duten.